Zuzten 6 kontseilariak galdu dituzte bauen. Ipar Euskal Herrian jada hautatu dituzte Pirineo Atlantikoko departamentuko eta Akitania Berria eskualdeko ordezkariak. Hauteskundeen bigarren itzuli izan zen atzo berriz ere abstentzio handia nagusituz. Parte hartzea 130 eta 140 artekoa izan da kantonamendu gehienetan, eta bi garai argi izan dira, zentro eskuina Pirineo Atlantikoko departamentuan eta sozialistak eskualdean. Azpimarratzekoa da gainera, EHBk irabazi duela Hendaia Euskal Kostaldea kantonamenduan, botoen 152,9 eskuratuta, 3.110 bozekin. Horretan badago ere, urtetako lana eta abertzaleek eramandako borroka arlo ezberdinetan, eta bat azpimarratu beharko banu, bada etxe bizitzarena, pilpilean dagona gure eskualdean, eta hor argiki Euskal Herria bai posizionatzen da alternatiba indartsu gisa. Hori ala abertzaleak nagusitu zaizkie sozialistei. Sozialistek hain zuzen Baionan aspaldian bere esku zituzten bi kantonamendua galdu dituzte. Ezkerreko abertzaleak zeresan handia eman zuen ekainaren 20an egin ziren departamenduetako hauteskundeen lehen itzulian. Orduan Euskal Iparraldeko 3 lurraldetan bigarren indar bozkatuena zela baieztatu bazuten ere, eta ondorioz 12 kantonamenduetatik 7 bigarren itzule jokatu ahal izan bazuten ere, atzo emaitza historikoa lortu zituzten. Konten dira, berrizten dira lehen itzuliko emaitzak, orain dagokiguna da lanean aritzea, proiektuak hemendik pauerat eramateko. Gisa horretan EHBren bi ordezkariak Ani Pobeda Urruñarra eta Iker Elizalde Hendaiarra pauen izango dira datozen 6 urteetan Nafarroako parlamentuan. Bien bitartean departamentuan zentro eskuinak garaipen handia lortu du. Jainak ez laser gaur egungo Pirineo Atlantikoetako departamentu buruaren Forces 74 zentro eskuineko gehiengoa garaien nagusi atera da. Ipar Euskal Herrian 12 kantonamenduetatik 11etan aurkeztu eta 11etan irabazi du. Eskualdean berriz Alain Rousset sozialista izango da presidente 5. aldiz. Hala ezkerreko subiranistek Hendaia Biriatu eta Urruña barne biltzen duen kantonamenduan irabazi dute. Maite Ubiria kazetaria izan dugu goizeko magazinean emaitza historikoa. Eta kasu hontan berezitasuna segurazki hori da, Lapurdiko kostatik ere egongo dala ordezkaritza hori babeko kontseiluan. Zentzortan emaitza onak dira, lehenik eta behin bigarren itzuli gisa heldu zalako 3 lurraldetan Euskal Herria bai lehenengo itzulian, 3.000 bozka irabazita, 2015ko hauteskundeekin alderatuta. Bigarren itzulian, 7 kantonamenduan zegon ordezkatuta, eta guztiz ere bai gora egin du, hau da bozka gehiago bildu ditu bigarren itzuli horretan, eta zentzu hortan nik uste dut pozik egoteko emaitzak egin dituztela ezkerreko abertzaleek. Aldiz, Ipar Euskal Herriko hauteskundeen emaitzez eta estatus politiko berria zaritzeko agerraldia egin du Euskal Herria Bilduko Arnaldo Otegik. Gure zorionik beroenak eman nahi dizkiogu Euskal Herria bairi, Lapurdi, Baxe Nafarroa eta Siberoko ezkerreko abertzalei atzo edukitako emaitza izugarriagaitik. Ezkerreko eta abertzaleak Lapurdi, Baxe Nafarroa eta Siberoan bigarren indar politikoa dira. Hori hor, bere baitan ere, esan nahi du emaitza historikoa dela. Eta ezkerreko independentistak, ezkerreko sobiranistak, ez gaude bakarrik Euskal Herrian indartzen. Europa osoan indartzen ari den mugimendua da. Korsikan berriz, Gile Simeoniren garaipena eztabaida izan da urten bakarrik aurkezteko erabakia hartu zuen, batzuentzat egokia, beste batzuentzat arriskutsua eta agintari autonomistari, eta era ezin hobean atera zaio apustu elektorala 2017an 3 alderdik osaturiko koalizioak lortu zuena, oraingoan gizon bakar batek lortu du. Fa Populu Iseme zerrendak boten 40,74 bildu ditu eta hortaz gehiengo osoa izango du asamblean 63 aulkitik 32. Eserlekua izatera hegemonia baten hasiera da gaur Korsikan gertaturikoa.
Bestaldetik atzoko egunez ordezkari politikoek terrorismoaren biktima konbendu zituzten Madrilgo diputatuen kongresuan. Hemizikloan eserlekoa duten alderdi guztiek hartu zuten parte ekitaldian Voxek eta alderdi popularrak izan ezik. Alderdi politikoetako kidez gain, Fundación Víctimas del Terrorismo elkarteko ordezkariak ere bertan izan ziren ostera, AVT eta COVID elkarteek kontrako jarrera agertu eta kongresuko atarian manifestazioa egin zuten Euskal Herriko alderdi dagokienez, alderdi guztietako ordezkari hartu zuten parte ekitaldian bere aldetik Mertxe Aizpuruak, Euskal Herria Bilduren bozeramaileak hitza hartu eta biktima guztien aitortzaren eta erreparazioaren aldeko konpromisoa azpimarratu zuen. Bada gurean gaur magazinean PSeko legebiltzarreko bozeramailea Eneko Andueza izan dugu elkarrizketatu nagusi eta terrorismoaren biktimen omenaldian izandako ordezkaritza izan du hizpide. Voxekoa espero genuen. Alderdi Popularra atzoko ekitalian ez egotea larrisa iruditzen zait, ezta? Batez be, atzo berriro ere biktimen erabilpen izugarri egin zutelako. Eta hori azkenengo boladetan alderdi popularra desente asko egiten dago, ezta? Biktimak erabili, erabilpen politikoa biktimekin guztiz nazkagarria da, hori ez da onartezina da, batez be, biktimak oso anitzak direlako, bakoitzak bere pentsamendu eukiko dabelako eta biktimei beti errespetua sor diegulako. Eta atzo beraiek ez egotea, uste dut errespetu falta izugarria izan zela, ez estatuarekin, ez kongresu diputatuekin, ez Espainiako gobernuarekin, baizik eta biktimekin. Eusko Jaurlaritzak bestalde poliziaren indarkeriaren 35 biktima aitortu ditu minutu bateko isilunarekin, hasi zuten ekitaldia larunbatean Bilboko Euskalduna jauregian. Torturaren biktimen babeserako nazioarteko egunean Jaurlaritzak irizpenak banatu zizkien ekitaldira bertaratu zirenei 1960 eta 1978 bitartean torturak eta giza eskubideen urraketa larriak jasan zituzten 30 biktimei edo haien ingurukoei. Hala ere aitortutako kasuak 35 dira. Beatriz Artolazabal Eusko Jaurlaritzako Berdintasun Justizia eta Gizarte Politiketako sailburua izan zen, lehena hitza hartzen bertan. Aitortza bat egitarekin bateraaren arabera, biktimek erdigunean egon behar duten. Oroimena, egia, aitorpena, erreparazioa eta berriz ez errepikatzeko bermea. Bide horretan, biktima guztiak erdigunean egongo zarete, eta bide horrek helmuga bakarra du. Bizikidetza gehiago eta bizikidetza hobea. Era berean bake prozesua indartzeko foro sozialak garrantzi handia eman dio larunbat honetan Eusko Jaurlaritzak 35 biktima omentzeko egindako ekitaldiari, baita balorazio batzordaren lanari ere. Gauzak horrela eragile askoren lanari esker, ekainaren 26 konponbidearen agendan gorriz markatuta geratu dela adierazi du plataformak komunikabideetara bidalitako oharrean. Bestaldetik, Nafarroako Herriberako eta Erdialdeko gazte kolektibo eta asamladek osatzen duten Ager Baskonumeko gazteak deituta, gazte andana bildu zen larunbat goizean Bardetan Espainiako Armadak eta OTANek duten tiro eremuaren desegitea eskatzeko. Argudio antimilitarista eta ekologistei Nafarrek euren aferetan erabakitzeko duten eskubidea aldarrikatu dute inolako inposiziorik gabe. Gaur LGTBI komunitatearen nazioarteko eguna da, harrotasunaren egun honetan, kaleak beteko dituzte LGTBI komunitateko kideek eta berdintasunaren eta eskubideen aldeko aldarriak ozendu. Sexu askatasuna eta genero aniztasuna defendatuko dituzte eta euren kontrako diskriminazio oro salatu. Bada eguna aitzakin, Euskal LGTBI behatokiak bere burua aurkeztu du Bilbon 9 elkartek osatzen duten behatokia da, eta gorroto delitua zein diskurtsoak zalatzea eta berdintasun erreala eta eraginkorra sustatzea du helburu. Horrez gain, Mikel Oribe behatokiko presidente ordeak jakitera eman du LGTBI lege proposamen integralaren zirriborroa idazten daudela. Euskal LGTBI behatoki osatzen dugun elkarteok hainbat motatako beste erakunde batzuekin batera lan egiten ari gara. Lege testu artikulatu bat idazteko. Hori guztiak giza eskubideak, tratu berdintasuna eta diskriminaziorik eza bermatzeko. Horien ezaugarri sexualak, sexu da genero identitatea eta adierazpena,
orientazio afektibo sexuala eta familia aniztasuna edozein direla ere. Eta artikulu horiek guztiak kontutan hartuta, gure etorkizuneko Euskal LGTBI lege integrala izan dadin. Kolektibo horien eskubideen alde kaleak hartzeko eguna da gaurkoa, berdintasuna aldarrikatzeko borroka eguna izan ere, gaurko egunez 1979an Stonewalleko istilua jazo ziren New Yorken, izen hortako tabernan poliziak homosexualen aurka enegarren sarekada egin ostean jasarpenaz nazkatuta, auzokideek borrokarako taldeak antolatu zituzten eta istiluak piztu. Gertaera hauen ostean LGTB askapenerako mugimenduak indarra hartu zuen. Gaizadatuta, animalia ustiak eta planta erraldoiak zeharo aldatu du Kaparroso Martzilla eta Alesbes arteko lursaien paisaia eta herritarren bizi moduan. Bestak beste, plataforma ekologistek eta hainbat herritarrek behitegitik Aragoi ibaira isuriak egiten dituztela salatu dute. Kutsadura zantzu arriskutsuak eragin ditu Aragoi ibaian Kaparrosoko makrobehitegiak. Egitura erraldoiak kudeatzen duen Valle de Dieta SCL-ek bere gain hartu ditu inguruko landa lursaiak zabortegi gisa erabiltzeko eta azpiegituraren aurka agertu dira Kaparroso, Martzilla eta Lesbeseko hainbat eragile eta herritar. Greenpeacek adierazi duenez, pixor isurketa masiborrek kutsatzaile honen errek handiak eragiten ditu eta horrek inguru giroan sortutako kalteak azaleratu. Javier Charral Alnus Martzillako kidea da. Este tipo de instalaciones se procesan los purines de sus vacas y también no solo los purines de sus vacas, sino residuos orgánicos que vienen de otras partes de la comunidad y no solo de la comunidad, también de todo el estado. Animalien gorotzak oso aberatsak dira nitratoetan, eta industria abeltzaintzan bezala kantitate handietan ekoizten direnean, eta lurretan kontrole gabe isurtzen direnean lurzoruentzako eta urentzako pozoi bihurtu daitezke, izaki bizidunengan kalteak eraginez, pertsonengan barne. Se produjeron unas cascadas de unos vertidos, no sabemos muy bien de qué, y entonces bueno, saltaron las alarmas y a partir de ahí pues se empezó a estudiar y analizar el asunto y ver en qué medida la afección, hasta dónde llega la afección. Azterketa horrek erakutsi du Aragoi ibaikurak nitrato eta bestelako gaien neurri esanguratsuak dituela eta arrisku mailatik gertu dagoela uraren kalitatea. Ibaiak garrantzi handia izan du eta badauka eskualdeko herritarrengan. Kutsadurak eta ustiak eta ereduak ere eragin handia dute tokiko ekoizle txikiengan. Hala ere baikor dira eskualdean ikusten baitute herritarrak kontzienteak direla ekoizpen txiki, jasangarri zein ekologikoen onurez. Que no beneficia a nadie y bueno, yo creo que tiene fecha de caducidad porque no hay quien soporte la macroexplotación tanto de animales como de la tierra, ¿no? Elikadura burujabetzak landa garapenarekin zerikusi zuzena du, landa eskualdeak elikatuz eta beraztuz sistema egonkor eta jasangarrian. Pues creo que es hacia donde tenemos que ir, ¿no? Que hacia un sistema agroecológico que los propios productores y productoras pues decidan sobre cómo van a producir y sobre cómo lo quieren vender. Makrobehitegiak aldiz kolokan jartzen du lurren kalitatea eta horrek arriskua du tokiko ekoizleentzat. Horregatik azpiegitura erraldoiaren aurka agertu dira ere. Erakunde ekologistak oso kezkatuta agertu dira Valle de Dieta enpresaren delitu jokabideagatik eta azken isurketengatik ingurumenean kalte larriak eragin baitituzte.
gobernuari eskatu diote haren esku hartzea. Bestaldetik Bizkaiko pentsiodunen mugimenduak Bilboko kaleak hartu ditu, faktura elektrikoaren igoera eta Osakidetzako lehen mailako arretako zerbitzuetan egindako murrizketak salatzeko. Hala Jon Fano Bizkaiko pentsiodunak martxan mugimenduko kideak arreta presentziala desagertzeko zorian dagoela jakinarazi du. Pentsionistak gehiago edo ordaindu behar dugu, edo zein zerbitzuagatik pilo bat komisio moduan, eta beste aldetik arreta presentziala. Ia desagertzen ari da, sukurtsale batzuen aurrean ematen diren hilarak izugarrizkoak dira. Hori guztia gure munduan izaten duen eragina oso gogorra da. Eta horregatik gaurko egunean pentsioez gain salatzen ari gara puntu gauza hauek, eta aldi berean planteatzen ditugu zen motako alternatibak dauden. Nafarroako gobernuak berriz, politika berdeen aldeko jarrera aurkeztu du eta gaurkoan Gomez kontseilariak erabilera bakarreko plastikoen debekuari buruzko kanpaina aurkeztu du. Erabilera bakarreko plastikoen debekuan oinarrituta material berrerabilgarriak sustatuko ditu Nafarroak. Landa garapenerako eta inguru giro departamentuak kanpaina bat jarri du abian erabilera bakarreko plastikozko produktuak saltzeko debeku berrien berri emateko. 2021 honetan ingurumena eta osasuna kaltetzen dituzten produktu horiek guztiak debekatu egin dira, hondakinen legeak ekonomia zirkularraren bidean hartzen bai ditu. Momentuz ez da isunik jarriko plastiko hauen salmenta atzematerakoan, eta horren ordez horiek aldatzeko ahaleginak eskatuko zaizkie dendei. Gobernutik azaldu dute erronka nagusia supermerkatu eta hipermerkatuetan dagoela, eta hori lantzeko jardunean ari direla bertako kudeatzaileekin. Ekonomia zirkularraren inguruan markatzen dugu legea eta legearen helburuak, ez? Eta horretan badakigu gure habituak aldatzea ez dela batere erresa. Legeak markatzen du uztailaren 3 aurrera produktu horiek desagertu behar direla. Itziar Gomez kontseilariak berretsi du Nafarroako gobernuaren posizioa ekonomia zirkularrarekiko, eta beraz gaineratu du ohiturak aldatzeko dei egiten jarraituko dutela. Eta COVID-19 helduta Gipuzkoako zenbait ikastetxetako ikasle ugarik Mallorcara bidaiatu zuten oporretan unibertsitateko hautaproba egin ondotik, eta horitako hainbatek hartu dute birusa. Ostiralean Jaurlaritzak jakinarazi zuen 126 zirela positibo eman zuten gazteak, baina orain 172 igo da kutsatuen kopurua. Horrez gain 306 gazte 40 aldian daude oraindik ere beren etxeetan. Gaur goizean Gotzone Sagardui osasun sailburuak jakinarazi duenez. 172 kasu positibo, daroa guzala orain artean, eta 306 ikasle haien 40 aldia egiten dagozala baita ere euren etxeatan. Ikusten dozuenez, oraindik datuak aldatu egin daitezke, zabalik mantentzen dogulako, froga egin nahi duen ororentzat, baina itxaron beharko dugu baita ere sekuenziazioa jakin ahal izateko zelako aldaerak diren kasu hauetako positiboetan. Momentuz aurreratuko daiteguna esan daiteke Britaniarrak eta Indiarren bat ere agertu direla. Pandemia palago dabil Nafarroan eta horren lekuko igande honetan, 29 kutsatze atzeman dituzte Iruñean dago Josu Ganuza. Koronavirusaren egoerari dagokionez hemen Nafarroan 29 positibo berri atzeman ditu osasunbideak, eta asteko batazbesteko jaitsiera 107koa izan da. Ospitaletan 21 pertsona daude erietxeraturik, haietatik 7 ziu postuetan. Eta amaitzeko txertatze prozesuari dagokionez, herritarren 153 osatu du immunizatze prozesu osoa. Gauzak horrela azken 24 orduetako datuei erreparatuta ondokoa da Hego Euskal Herriko egoera. Osasun sailek 256 positibo zenbatu dituzte, 6.038 test eginda, beraz intzidentzia tasa 104 da orain. Eta nazioarteko albistei begira, Suediako lehen ministroak dimititu egingo duela iragarri du azkenean. Alokairuaren prezioak liberatzen saiatu, eta orduan sortu zen arrabotsa hoian Larrañagak kontatuko digu.
Hauteskundeak ekiditeko dimisioa eman du Stefan Löfven, Suediako lehen ministroak. Alokairuaren prezioak liberalizatu asmo dituen lege batekin aurrera jarraitzeagatik galdu zuen parlamentuan, gehiengoaren babesa alderdi sozialdemokratak zuzentzen zuen gobernuak. Gaur arteko epea zuen Löfvenek dimisioa aurkeztu edo hauteskundeak aurreratzeko. Dimisioa aurkeztearen helburua bera buru izango duen gobernu berri bat eratzea da. Parlamentuko presidenteak alderdien ordezkariekin bilera erronda bat egin beharko du orain, ea hautagairen batek lehen ministro izendatua izateko beste babes duen ikusteko. Pandemia betean, hauteskundeak egitea elitzatekeela ideia ona izango adierazi du Löfvenek. Med 1 år kvar till ordinarie val, med hänsyn till den extraordinära situationen som landet befinner sig i, med en pågående pandemi och de särskilda utmaningar som det skulle medföra, är ett extraval inte det som är bäst för Sverige. Bere asmoa, 2018an egin zuena errepikatzea da. Orduko hartan, ez ezkerreko blokeak, ez eta eskuinekoak ere, ez zuten gobernu bat osatzeko besteko babesik lortu. Ultraeskuina gobernura iritsi etzadin lortzeko, berdeekin osatutako koalizio gobernua babesteko akordioa lortu zuen zentristekin eta baita liberalekin eta ezkertiarrekin ere. Hiru hauek gobernuari babesa eskainiko zioten parlamentutik gobernu koalizioan sartu gabe. Baina justu, liberalekin eta zentristekin adostutako neurri bat martxan jartzeagatik, alegia, etxebizitza berrien prezioen alokairua liberalizatzeagatik, erretiratu diote babesa ezkertiarrek. Hori aintzat hartuta eta kazetarien galderei erantzunaz, Löfvenek ez du koalizio berri posiblei buruz hitz egin nahi izan. Zentsura mozio baten bitartez kargugabetutako Suediako lehenengo presidentea bihurtu da Löfven, joan den astean galdutako zentsura mozioaren ondoren. Kulturan gaur hasi eta igandera arte luztatuko da, Zestoako antzerki astearen aurtengo edizioa 5 antzezlan eta 10 inguru bat eskainiko ditu programak Karaban Parkeko pabilioian. Zestoako antzerki asteak euskarazko 5 antzezlan eskainiko ditu gaurtik hasita eta uztailaren 4 bitartean. Eromen elkarte artistikoak antolatuta gaurtik igandera bitartean aipatutako 5 antzeslanek eta mahai inguru batek osatuko dute jaialdiaren aurtengo edizioa. Arratsaldeko 8etan abiatuko da programazioa, Lesakako Mairu antzerki tailerrak iluntzean antzeslana eskainiko duenean. Iban Garro, Gaizka Sarasola, Juanen Saralegi eta Ritxi Abril arituko dira taula gainean. Asteartean berriz, Zestoako arte eszenikoen eskolako ikasleek hartuko dute lekukoa. Amankai Kastainaga elkarteko buruak zuzenduriko eta Iñigo Diezek idatzitako guateke ikuskizuna emango dute ikasleek, 3 egunez. Astearte, asteazken eta ostegunean izango dira antzezlana ikusteko aukerak, arratsaldeko 8etan ere guztiak. Ostiralean Uztailak bi arte drama konpainiaren txanda izango da, atzerrian Lurrak arratz antzezlanarekin. Ander Lipus eta Laura Penagosek migrazioei eta horrek sortutako sentipenei buruz hausnartzeko tartea irekiko dute Kastainagak berak zuzendutako lan honekin. Horren aurretik aldiz, arratsaldeko 5 emakumeak sorkuntzaren bideak zabaltzen mahai ingurua emango du egitarauak, Zestoako kulturetxeko aretoan. Astebururako utzi dituzte berriz Sake Produkzioak konpainiaren fadoak entzuten zituen gizona eta Zestoako eskolako ikasleek sortutako Santiaga obra. Uztailaren 3 eta 4 emango dituzte azken horiek urren ez urren. Emanaldi guztiak Karaban Parkeko pabilioian izango dira, eta bakoitzerako sarrerak 8 eurotan daude salgai Zestoako turismo bulegoan. Halaber, egitaraua osorik ikusteko bonoak ere jarri dituzte eskura, 26 euroren truke. Urmugak aldiz, Angulo portutik 3 erregen mailarainoko ibilbidea egingo du uztailaren 13tik 31. Natura eta kultura batzen jarraituko du Urmuga jaialdiak bere 2. edizioarekin. Euskal Herria mendebaldetik ekialdera zeharkatuko duen mendi ibilbidea da Urmugaren proposamena. Tartean, inguru naturalean ospatutako kontzertuak eskainiz.
Hain zuzen, Araban Garobelen abiatuko da jaialdia uztailaren 13an. Eta hil horren azken egunean emango dituzte azken pausoak. 3 erregeen mailako tontorra jotzeko, Nafarroan. 19 egunez, Tologorri, Gorbeia, Anboto, Aketegi, Linduz, Saioa, Okabe, Hori eta Uñamendi zeharkatuko dituzte ibilbidean zehar. Eta egunaren arabera, 5 eta 11 ordu bitarteko mendi ibilbidea dute zehaztua. Antolatzaileen arabera aldiz, bakoitzak bere neurrirako txangoa aukeratu ahal izango du ibilbidearen barruan. Bide osoan zehar, 12 kontzertu biltzen ditu egitarauak. Formatu handiko 6 eta formatu apalagoko beste hainbeste. Kontzertuetarako sarrerak salgai dituzte urmuga.eus web atarian, eta 20 eta 15 euroko prezioa izango dute formatuaren arabera. Horietan nesaterako, Duplak, Nerea eta Gorka Urbizuk, Chill Mafiak, Anarik edota Nogenek jarriko diote doinua naturari, beste askoren artean. Hala, kulturaz gozatzeko beste mota bateko ereduak posible direla baieztatu nahi du antolakuntzak. Aurkezpenean adierazi dutenez, publikoa kultur eredu ez masibo eta deszentralizatu batera erakartzea lortu du jaialdiak. Hiri eta populazio gune nagusietatik ateraz kultur eskaintza. Halaber, emanaldietan naturguneekiko oreka errespetua eta jasangarritasun irizpideak mantenduko dituztela nabarmendu dute aurkezpenean. Eta gaineratu dute, musikazale zein mendizaleentzako aproposa den egitaragua duela jaialdiak. Izan naturaz gozatzeko, izan musika gustuko dutelako, publiko zabal batek egin dezake bat jaialdiarekin, eta ibilbide osoa zein zatiren bat osatu. Kiroletan berriz, Asier Martinez Nafarrak zilarrezko domina lortu du asteburuan Espainiako txapelkeetan 13,11 markarekin. Modu honetan, Tokioko Olinpiar Jokoetarako txartela ziurtatu du. Eta albistegia bukatzeko kultur proposamena ondokoa da gaurkoan Tatxers taldearen urte kontua bideoklipa gustuko izango duzuelakoan besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.